Pero gu txaranga horreta Bizkaia gara. Bilbotarrak. Eta orain joko dugu Lidleko pieza bat. Eurotan eta beste txampon batzutan. Adibidez, dolarrak, libra eta poundak. Orduan, produktu bakoitzaren soinua entzungo dugu mundu guztian izango litzaken moduan. Adibidez, hemen dauz zarauztar ilustre bat, argina no, oilasko albondigaki. 4 euro eta 59 zentimo. 4 bederatzi. Beraiek zer egin behar dute. Konbertsioa. Bakoitza bere... Eta 4 bederatzi. Oilasko albondigak. Oilasko albondigen soinua. Brokolia 0,89 zentimo. 0 bederatzi. Super asteburua. Udaberriko entsalada 0,75. 0, zazpibos. Thank you.